Desio edo gurari eskatzea, Ikeako iragarkian bezala olentzerori gutun bat idaztea, gazteen privilegioa omen da, baina jakina. Eskatzea libre da, utxunez beteriko bihotzean inoiz ez da desirarik faltako. Bizitzaren gailurra gainditurik ere badago zerbait eskatzea. Nahiko nuke esate baterako, eguzkipean edertasun aski duen paisaia neguan bizikaitz izatera ailegatzen ez dena, eta paisaia horretan etxetxo bat. Etxe bat eta barruan, beste etxe bat eta horren barruan, beste etxe bat. Eta barruan eskatzen dudana erruki laikoa besterik ez da, zea maizen kantuaren legez, berriz ere erratuko naiz gaur. Berriz ere erratuko naizelako erruki laikoa eskatu nahi dut, erruki jauna, erruki anderea. Eskari zehatzago bat behar izan ezkero, Ixia Rosa zen azken liburua, beltzuria hartu eta bertan dagoen honako zerrenda hau aipatuko dut. Denbora, isiltasuna, lekuz kanpoko zaratarik ez. Idazten ari naizena paperean irakurtzeko leku isil bat. Idazten ari naizena norbaiti ozen irakurtzea. Te beltza, paseoak, igeri egitea, etzan izateko lur egoki bat, meditatzeko kuxina, ondo jatea, lo ondo egitea.